espetxea da estruktura bat, sistema bat zigortzeko eta, bueno, maite duzun pertsona sistema horren barruan egoteak, zuen nahita ez, baldintzatzen duen faktore bada. Espetxea prestatuta dago, barruan dagoena zeinaren ingurune hurbila zigortzeko. Nik uste dut garrantzitsua dela presoez hitz egiten dugunean hitz egitea preso daudenak ongizate egoera batean egoteko behar beharrezkoa duten laguntza sarea. Espetxean familiar bat edo senide bat espetxean eukitzeak nahita ez zaintza lan batzuk suposatzen ditu kanpoan daudenentzako. Ze preso dagoenak nahita ere ez dauzka aukerak. Askotan familiarrak dira presoa eusten dutenak, zaintzen dutenak, enkarguak egiten dizkienak, bisitak antolatzen dituztenak, eta sarri askotan lagunak izan ohikoa baita ere, ez? Askotan kartzelak rekonozitzen ditu binkuluak familiarrak, baina lagunen binkuluak kartzelako onartzea eta beti erretzera. Danak atenditu behar nitun, eta era como estar en una nube, ez? Korri alde batea, korri bestea, osea, kotxe hartu, kilometroakin, orduan, zantzan, denboraik ez, ez dakit, pentsatzeko ere, ez. Nola ze gaizki sentitzen itzen. Itxaron gelak 2018an emakumez beteta egoten jarraitzen dute. Mirentxineko furgonetetan emakume pilo bat dago. Orduan, uste dut zergatik astu dugu kolektiboa, zergatik egin dugu ikusezin, ez? Ba, emakumez osatuta zegoelako batez ere, eta uste dut horri buelta bat eman behar diogula, eta bereiek ere bai erdigunean kokatu. Azkenean kartzela eta bai kartzelean dauden pertsonak euste ditun sare hortan reproduzitzea gure gizarteko rolak. Azkenean gure gizartean isla hori bagea, ez? Paketeain behar bazan, nire ardura zan. Zer sartu behar zizaion, noiz junbertzan bisita, nola junbertzan bisita, semea ere atenditu behar nun, ama ere, orduan, ez dakit, sentitzen nintzen, eta hola izan da urte askotan, ez dakit nola esplikatu ere. Kriston karga, eta gainaz nik uste dut, ikusi dut baita ere beste ama askon gaineko karga hori. Eta ez dakitela rekonozitzen dan hori.